Hilean behin, Erandioko Jado eta Inazio aldekoako 5. eta 6. lehen hezkuntzako umeak aukera edukiko dabe eura bakarrik lagunekaz eskolara joateko. Autonomia landu gura dugu eta ganera lortu dugu herriko 126 merkatalguneen laguntza. Bidean umeari zeo zer gertatzen baiako eurak egongo dira laguntzeko. 5. eta 6. mailakoak hau paseatu behar izango dabe euren herrietatik eskolarako bidean, eskolara joateko pasaportea. Pasaporte honetan, batu ahal izango dabez, 126 merkatalgune horretako sigiluak. Hasiko gara irailean, zehatz-mehatz irailaren 29. Beraz, animatu zaiteze eta bete zuen pasaportea sigiluz. Ibilaldi segurua eta lagunekaz elkarbanatzeko.